TikToka freskuen. Albiste onak ditugu lagunak 200.000 ikustalditik gora ditu dagoeneko. Kolpez-kolpeko bideo bihurriak Fijo versus Silvia Intxaurrondo. Gizonkeri eskuindarra ezkertiarra ere badelako versus kazetaritza profesionala ez dakiguna da, baina zeren prezioan izango den datorkiguna ikusita. Como un hombre de su formación, de su trayectoria, de su nivel, puede difundir sin contrastar una información que afecta a la seguridad nacional, a la seguridad del Estado. Quiero decirle que parece ser que alguien está equivocado y me da la sensación que es usted. Sí. Por En tanto, el caso Pegasus, si yo quien leo... reconoció estar equivocado era No, usted. perdone, que yo no he acabado. Ya se lo he contestado a un compañero el otro día. Si yo leo un teletipo por la mañana o por la tarde que me dice eso, pues quizás debería de contrastar más teletipos. Pero esto es lo que me dice un teletipo emitido por una agencia que probablemente, pues a lo mejor no estaba con exactitud. Mucho Goya, ¿eh? Pero lo qué cierto agencia y verdad es que hay un Disculpe, ¿me presidente... recuerda qué agencia lo emitió? No recuerdo. Porque yo he estado buscando el teletipo. Bueno, pues no se preocupe. Igandeko hauteskunden atarian, Hego Euskal Herrian beste izpiderik ez da, hein handi batean, are gehiago sare sozialetan, kezkatzeko arrazoiak ere dozenaka. Egoera honetan, Martin Garitano, kazetari ez erretiratuarekin egoteko aukera izan du, kolpez-kolpe Antenatikat albistegiak. Eta analisiari ekiterakoan, lehendabiziko galdera. Datorri igande honi begira jarrita, lehia benetan non ote dago Garitano jauna. Nik uste dut hor bi ikuspuntu ezberdinetatik begiratu daitekela. Hau da, Espainiatik begiratzen baldin badugu hor dago lehia, eren artean sozialistak edo ultraeskuindarrak. Uste dut, alderdi popularrak gora egingo duela, Vox ondatuko delako, eta alderdi sozialistak ere gora egingo duela, Unidas Podemosen galerarekin. Hori, Espainiatik begiratuta. Euskal Herrian lehia beste bada. Euskal Herria bildu da indar emergentea. Eta aitortu behar da, nik proiekzio bat egingo banu, eta horretarako euskate azpia izan behar da ere, nik uste dut, hegoalde osoa begiratuta, EH Bilduk 7 aterako ditula, alderdi sozialistak 6 baita, Nafarroan badukago gotorleku bat hor, eta alderdi jeltzaleak 5 baino ez dituela aterako. Eta hori batzuentzat oso mingarria izango da. Ohituta baldin bazaude, beti irabaztera, beti gobernatzera, beti lehenengoak izatea, beti lehendakaria izatea, usteak, gizarteak, beste alde batera ere begiratzen duela, beste proposamen batzuk ere kontuan hartzen dituela, eta beste politiko batzuk estimatzen dituela, agian, zeudeak baino gehiago, hori oso mingarria da. Eta min horrek eramaten zaitu gero eta hankasartze gehiago egitera. Hau da, politika txampa bat bezala da. Gorantza zoazenean, gorantza zoaz. Eta gauzak ondo ateratzen zaizkitzu eta jenteak estimatzen zaitu. Baina berantzako bidea hartzen baldin baduzu. Eta ja ezin baldin badituzu lehenengo mesede guztiak egin. Eta lehenengo negozio guztiak bultzatu. Agian, askok bizkarra ematen dizute. Oso tostea da, baina horrela da. Kanpainak zeresan handia eman du edonola ere, eta egunotan bereziki esanguratsua eta oihartzuna izan duena Feijo jaunak Silvia Intxaurrondo kazetariarekin telebista kate publiko Espainiarrean izandako norgehiagoka izan da. Besteak beste, hautagaiak gezurretan ari zela ez aitortzearren,
oraindik ere gehiago sartu dulako hanka. Aitortu behar dut, eta errekonozitu behar dut, kazetari izateaz harrotasuna sentitu nuela. Hori da kazetari bat. Hau da, politikoa naiz eta oso politiko importantea izan. Gizurra esaten baldin badizu, gizur nabarmena esaten baldin badizu, kazetariaren bete beharra da aitortzea, esatea. Hori ez da egia. Eta hori dago, diario de sesionesen, ero boletín oficial del Estado, ero inemeko datuetan. Eta Silvia Intxaurrondok nik ezagutzen ez nuena, eta ez duena, oso ondo intzun, eta elegantziaz, zintzotasunez, seriotasunez, eta bestia Feijó, lehen aitortu da bezala itsasuntzi pirata batek baino argi gutxiago erakutsi zituela, eta etzekien zelan erantzun, zintzotasunez eta seriotasunez egindako galdera batik. Ze hor, etzan propaganda egon galdera horietan, zan galdera. Eta hori da kasetarion bete beharra, galdera eta berriro ere galdetzea, repregunta esaten dela. Ez bakarrik galdetu eta isildu, galdetu eta ero zuzendu. Atarikoan edonola ere, igande honetako emaitzen nolabaiteko aurreikuspenarekin hasi gara, Hego Euskal Herriari dagokionean behintzat, hala ere, atera bola magikoa, igande honetako pronostikoa aurreikuspena, kiniela, zein da, Garitano jauna? EH Bilduk 7, PSOE 7, Eusko Alderdi Jeltzaleak 5. Unidos Podemos erosuma 1. Voxek bapez. Eta Alderdi Popularrak 4. Eta Madrildi begiratuta? Nik uste dut. Bitu, igual nire asmoak nahaztu ditut nire pronostikoarekin. Nik uste dut Alderdi Sozialistak gobernatuko duela. Pedro Sánchezek lortuko duela oso margen estu batekin, baina gobernatzea. Kontuen hartu, Sánchez personaje badala, superviviente badala. Bere garaian ere, ditu alderritik bota intzuten, eta bultatu zara eta irabazi intzunez. Eta Feijori, nik ez diot indarrik ikusten. Ez dakite komunikabideen eragin esartzeneko egun hauetan zen olako bueltak emango dizkieten gauzei, baina nik uste dut Alderdi Sozialistari gobernatuko duela. Uztailaren 23an egitekoak dira hauteskunde hauek. Uztailaren 18 aste berberean simbolismoz jositako egunak izan daitezke, batez ere garai bateko belaunaldi dagokine, baina jabetu gara, belaunaldi gazteek uztailaren 18arekin ez dutela, inondik inora lotzen, gerra zibila, ez eta frankismoa bera ere. Zein da honi buruz duzun iritzia? Jende gazteak ez daki zer zan uztailaren 18a. Baina atzo irakurri nuen atzo bertan, atzo asteazkenan, jende gaztearen erdiak ere ez dakila nor izan zan Miguel Ángel Blanco. Eta are gutxeo nor izan zan Santi Urra. Guretzako hiltzatuta dauzkagun irudi eta aurpegi eta izen horiek, beste belaunaldi batentzako ez dira existitzen, eta Frankoren altxamendua ez dakite 18 urteko mutiko bati ez dio zer esaten. Baina ez zutelako sufritu, hobe, zorionez ez zutelako hori pairatu, ez? Eta ez da Santiren erailketa, edo Blancorena, bizitza erreka bada, ibai bat da, eta ura aurrera dijoa eta guia, ez dakite... Urak dakarrena, urak daroa, ez da? Baina, guia ondartzarako bidean gauzea gertu, baina gaztiak, beste bide bat jorratu behar dute eta beste bizitza bat izan. Memoria ariketaz ari garen honetan, 25 urte bete dira, egin egunkaria, itxi zutenetik, zuzendaria espetxeratu, eta jazarpen itzel baten ondorioz, urtetako zorpetzera kondenatu besteak beste gara egunkaria. Tira, non zinen egin egunkaria itxi zutenean, Garitano jauna?
Eta bihar, ezingo dugu Hondartzan zein Mendi Magalean igande egin irakurri. Baina iritsiko da, etorkizunean pentsatu ez ezik, orainean pentsatu behar delako. Hemen ikusten da, egingo dugu ez ezik, egiten ari garela. JK, egin eta egin irratia kalean izan arte. Erredaktore burua, nintzen politikako erredaktore burua, eta geunden zuzendaritzan talde oso dinamikoa, eta goiz hartan, itxizuten goizean, bildu ginen Hernanin etxe batean, eta ze demontrein behar du. Eta Juan Carlos Elorza sanak, esan zuen guk kasetaria, eta gure herriak egunkari bat nahi du. Guk egunkari bat egingo du. Eta hor, bapatean dano konturatu ginen hori zala bidea. Eta horretara dedikatu ginen buru belarri horrengo orduetan, egunetan, hilabetetan, baina atera genduan. Uste dut, nire bizitzan izan dudan proiektu personal garrantzitsuenetariko bat bestea seme bat izan da, hau izan zala, ez? Aurre egin genuen dana kontra, keitza, enbataren kontra, eta herriak erantzun egin zion eta eskertu, eta ni horrekin hiltzen naiz. Egin egunkariaren itxiera, alderdi hainbaten legez kanporatzea, egunkariaren itxiera, zein da estatu mailako operazio guztioen atzean dagoen helburua? Gatazkaren ardatza nun dagoen jakin da. Eta gatazkaren ardatza independentziaren aldeko edo kontrako jarrera da. Hori da. Gero etorriko dira ere, klase borroka, feminista, bai, guzti horreik. Baina ardatz nagusia independentziaren aldeko edo kontrako jarrera da. Eta independentziaren alde jarduten gendun guztion aurkako oldarraldia izan zen da. Eta horretik, kartzelaratu izan. Gure egunkariko eta Euskaldun egunkariko zuzendaritzako arduradunak. Eta Javier Salutre egintxe puntua joan zaiguna, lagun edarra, 7 urte terdi izan zuten kartzelan. Baina ezke Jose Luis Koro bezalako gizon bat kartzelaratu zuten, eta Martxelotaren bezalako gizon eta kasetari zintzo bat torturatu eta kartzelaratu zuten. Orduan, nik uste ardatza hor dagoela. Eta ardatz horri eusten dionaren kontra, Estatu Espainolak gauza egiteko gauza dela. Igande honi begira berriz ere jarrita edonola ere. Alderdi Popularra gobernura iritsita, zeintzuk izango lirateke jokaldi ezberdinak. Eusko Alderdi Jeltzaleak esate baterako, zer nola jokatuko luke? Berda ere hor box dagoela. Eta boxek laguntzen bali edo nahikua bali badauka boxekin egingo du. Baina ez badauka nahikorik, ez pentsa Eusko Alderdi Jeltzaleak tentaziorik ez duenik izango. Ez da lehenengo aldia, bitu. Oain 25 urte, ontsa bete dira, ez da egin itxizutela. Egineko azkenengo, azala lehenengo horrialdea, titularra hause zan. PP y PNV siguieron juntos toda la legislatura. Hau da, ez da arrotza Euskal Alderdi Jeltzalea eta Alderdi Popularraren arteko harremana. Ez da arrotza, ez da Euskal Herria Bildu eta Alderdi Popularrak bat egin dute. Hori ez da gertatu eta ez da gertatuko. Baina Euskal Alderdi Jeltzalea egin gertatu da, eta gertatu da azkenengo hauteskunde municipaletan, eta gertatu da Gipuzkoako Foru Aldundia Maialen Iriartek irabazi zuela 22 eserlekuekin kentzeko eta eramateko, Eider Mendozari emateko, Alderdi Popularraren bozkekin. Ez deskartatu. Espainiako gobernuari begira ere EAJaren bozkak beharko balituzke Alderdi Popularrak, Aitor Esteban, non ikusiko genduken eseriko.
Igandean izango da hori, baina astelehenetik aurrera zer? Zein da aurrean dugun eszenatokia? Uste dut, bakoitzak bere geltoki propioak dauzkala. Euskal Herri Jeltzaleak nahi izango du mantentzia kompetentzien lehia hori eta trena ez dakit nundi datorren eta ez dakit nora joango den tren hori pixkate martxan jartzeko ez dute lortuko, hori beste kontu bada. Sozialistek hemengoari importantzia gutxi ematen diote, azkenean palanka bat bezala besterik ez dut ikusten, haiek Madrilera begira bizi dira. Alderdi Popularrari gutxi interesatzen zaio hemengo kontua. Orduan, nik uste dut hemen, hurrengo geltoki ezin behar duen izan, indar politiko, independentista, soberanista, indar sozial eta sindikalen lan amankomuna uztartu ahal izateko. Bai lan instituzionala eta bai kaleko lana, egunerokotasuneko lana. Eta Gasteizko parlamentuan? Gasteizko parlamentuan... Eta lehendakaritzan? Euskal Herri Jeltzaleak dana egingo du, edozer gauza egingo du lehendakaritza mantentzeko. Behin galdu zuten Patxi Lopezen eskutik eta zuten hori markatu, ze ikusten zuten hor ez dagoela bakarrik gobernua. Gobernua gauza bada, eta oso politia eta erakusgarria. Hor enpresa asko dago, diru asko dago, negozio asko dago, konpromiso asko daude, eta horiei eutxin behar die Euskal Jeltzaleak, hemen esperientzia gaitik hitz egiten dugu, baina kutxa, zein zuten kutxarekin? Edo zer eguza trampak eta gezurretan aditu, baina hor negozioa zegoen, eta hori ezin zan beste batzuen esku utzi, independentisten esku utzi, eta obra publiko guztiak hor daude, eta obra publiko guztiak diru asko eta enpresa konstruktore asko daude horretan implikatuta. Nik uste dut, jelkirek edo zer egingo dutela jaurlaritza mantentzen. Kazetaria ez da sekula erretiratzen, baina igandeari begira lerroburu bat, titular bat eskatuko dizugu. Euskal Herria tiene voz propia. Egia esan oso arraroa da. Bai, bueno. Txokas bat nahi? Bai. Pan, txokas esan eta gertu gin naiz. Sasikumen onamea. Baina esan beharra dago, bideo hau gaizki iruditzen zaidala, inkluso niri. Bestelako gaiei tarte bat egiteko uneare bada, eta buru osasuna elikatzeko non zer ikusi urtebete. Dagoeneko martxan dela plataforma euskarazko edukiak ezagutzera eman eta euskarazko eduki horiek konsumitzeko bide edo tresna berria aro digital honetan eta noski baietz, kolpez kolpere bertan tartean da, pozarren gaude beraz, gu ere, bertan izateagatik. Entzuidazu, potxoki, nora raio zarazu? Ez dakit jakingo duzu, baina Javier Gurtxaga nauzu eta kuleroak itxiko dizut. Barkatu, jeitsi zer? Frogatzen saiatuko naiz. Oh, ez da beharrezkoa. Beranduegi, ellos las prefieren muy gordes. Zer darabiltzue, beltzingok? Gertaera kanoniko zure ama. Orain gozatu Napoleon filmaren trailerraz. Txiste bat kontatuko dizuet. Ez dut entzun nahi, gero arte. Bonaparte. Azenariorik? Mil esker. Bueno, nire ipurdirako. Baldakizun hork aurkitu zuen sua. Basuz morikez. Nori izango da, Pinotxo masturbatu zen lehen aldian. Sentitzen dut hau esatea, baina hori gezurra da. Puzkerrek pixatzen aldute. Noski esetz. Ui, orduan kakagin dut. Dumbledorek ipurdi polita dauka. Besteekin alderatuta esan nahi dut.
Sekula ez dut horretan pentsatu. Baina bai ala dauka. Oso polita. Patxuru! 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 Furri botadura nahi! Cacazarra boxekoa. Los hombres no se pueden zarcillo. Ole, hile ginda. Aizu, Harry. Bai, ala da. Harry Potter da nire izena. Ez. Harry oean esan nahi nuen. Baina ja dauean nago. Ez didazu lertu. Nire oean esan nahi nuen. Nirekin biok elkarrekin. Socorro! Jepa Josepa? Itxaizu ezea... Alkain? Hostia! Viagra hartzen nazio omen da, baina Kolombian batekin nazio omen da. Alkain, uste dut ez duzu lertuko zeko pirula. Travesti transexualak Gay eta lesbianak Horengoan ez dako txisterik abesti hau izugarria da. Begirak ziragarki bat. Felicicas Un frenazo en la moto sin duda lo notas la felicicas Aizu, ze kristo da. Egia esan oso arraroa da. Bai, bueno. Txokas bat nahi? Bai. Pan, txokas esan eta gertu gin naiz. Sasikumen onamea. Baina esan beharra dago bideo hau gaizki iruditzen zaitala, inkluso niri. Beltzingo zure ipurdi zikina. Jauza funagarri pila bat esan dituela gengora! Entzui dazu, Harry. Ato zure makila ipurditik zertu. Has de triar la segona, d'acord, tornem-hi. La Barbie al món real. Torneu a ficar aquesta nina en una caixa! Els humans només tenen un final. Agafeu la Barbie! Les idees viuen per sempre. Pantalla guztiak euskaraz nahi ditugulako eta baita katalanez ere. Barbie gorroto ala maitatu, zinemara joateko deia ere egin digute azken asteotan, eta Barbik akaso orain arte erakutsi ez duen aurpegi berri bat ere, edota gordeta zuen aldea ateratzeko aukera izan du, eta tira, zer esana ematen ari da, horraino helduko gara, ea euskaraz ere ikusteko aukera dugun noizbait. Bideo honetan baina, badakizue, saio honetan umore azidoa dela gure arma nagusia, eta Barbie aipatuta nola ez ekarri, Espainia aldeko espageti rock ezaguna. Tira, memoria historikoaren parte ere izan daiteke akaso The Killer Barbies. Sacrifice. All this pain, all this rage. I never wanted it to affect the band. I thought it's all about music, but it wasn't all about music. Eta lerroburuan ikusi ahal izan duzen bezalaxe, Zinegoak Festibalean saritutako dokumentala, Sirens talde emakume taldeari buruzkoa, akaso zenolako arrakala agerian utzi diguna baita ere, mendebaldearen eta ekialdearen artean, eta baten batek pentsatuko ez badu ere, thrash metala emakumeen eskutik eta ekialdetik, noski baietz. Honekin agur esango dizugu gaurkoz, badakizue, egunero. Astelenetik ostiralera, kolpez kolpe, antenatik ati izango duzuela, hemen zuzenean, iluntzean, eta bestela 24 orduz nahi eran, noski baietz, eskerrik asko, hor bestalen izatagatik beste ere.